taldearekin, Libe García de Cortázar eta Jon Basaguren. 2021 eman zenuten lehenengo izen bereko albuma, Pasadena, eta aurten Izpia EPA argitaratu duzue, baina agian beste proiektu batzuetatik ezagutuko zaituztete batzuek, esaterako Izaki Gardenak edo Libe, eta Pasadena aldiz nondik dator, edo zer da Pasadena? Bada, justo hori. Libe eta biok beti izan dugu buruan noizbait egin bar genituela kantak elkarrekin, hasieratik proiektu batean pentsatu, baina biona izango zen zerbait. Eta hori da egin duguna, Pasadena hori da, azkenean. Eta zuen lanak apokalipsiarekin edo post-apokalipsiarekin lotu izan dira, baina zer da kontatzen duzuela? Ez dakit, beti gustatu izan zaigu iluntasunean edo eskortasunean edertasun pixkat bilatzea eta hori kantu bilakatzea, alderdi ilun hori beti gustatu izan zaigu. Eta pixkat hortik jotzen dugu eta bueno, orain laukantuko epe honi Izpia jarri diogu, horrexegatik. Ilunari ere beti lapurtzen diogolako argi pixkat edo saiatzen garelako. Oso ondo, eta non topa ditzakegu zuen lanak, azokan? Gasteizko Erraia disketxe edo lagun arteko ekimenarekin argitaratu dugu, eta hortxe dugu Erraia estana, beraz, atendituko zaituzte oso ondo. Ederta ba, denbora gehiago ez lapurtze aldera, aurrera eta gozatu. Eskerrik asko. Pauso leunekoa bihotza hautsiko dizu lokartzen bazara labana beti soinean dauka gauak egunari bezala egin dizu urrundu denean akrobata du erlauntzak errai labana beti soinean dauka gauak egunari bezala egin dizu urrundu egunari bezala egin dizu urrundu denean
Esker. Bide beltzak utzi argia dator. Galduta errari ziren luzaro. Urari dena izea nigana ekarri. Negari bai hori itsasora dator. Arimak badaki hemen salbu dago. Ostu zaigun arean itzuli. Ilunetik sartu den izpia naiz, itzalezi. Gaua eta eguna uko bazaizkigu. Itzalen etxetan bat egingo dugu. Ilunetik sartu den izpia naiz, itzalezi. Ukanezi. Mila esker. Esker. Bueno, eskerrik asko horren goiz larunbat batean ona etortzeagatik. Gurekin tartetxo pasatzera, mila esker. Eta hori epe berriko beste kantu bat.
aiztoz ireki nahi dut gaur erditzeko eta gure gainera jausiko dira denak ametsik ederrenak. Barnean odei ertzen muga hausteko zorian eta gure gainean jausiko dira denak izurik handienak. Gora begira bizi gara, izarretan gordez beldurra, anodeietan daude gure naia. Gora begira bizi gara, izarretan gordez beldurra, anodeietan daude gure naia. Eskerrik asko. Bai.
jakin arren ezin dantzan egin. Mundua jarraitzen du bira, baina ezin dut izoztuta geldi. Nire sustraiek jadanik ez dute lurra kendu zaie. Gravitatea falta dute orain, nire oikan Esker.
Mi esker. Azken bat, eskerrik asko ere hemen lanean ari den jende guztiari. Esker. Opa zuek. Eta zuei etortzeagatik pasadena. Beste bat arte. Odolik ez da gertu, atzmarkarik ez dago, aztarna dena ezabatu. Inork ez ditu ikusi, lekuko berririk ez, baina direnik ez ukatu. Hori belar nazten dute, ilun esker, errukirik gabe. Argizpiak irensten, galdu arte, ubeldu gaituzte. Lainoia sentitu, lorea belztu da. Goiko saiak unkitu, urak pozain dira. Lurpean, iargi betea, erori da. Eskerrik asko, beste bat arte.